Hirugarren danbaka lehiaketa 2008ko urriaren 17an abiatu eta hurrengo urteko urtarrilaren 16an izan zen finala. Aurreko bixen ezaugarri berak izan zituen, hau da, lau taldek parte hartu hauen 5 kontzertu izan zian eta epaimaixak aukeratutako 3 taldek eskaini hauen 6. finala. Guztizak Espaloian, Goiena Komunikazio Taldiak eta Elgetako Goibeko Euskaltzalen topagunak elkarlanian antolatuta. Hala eta be, edizio hartan izan zen aldaketa nabarmenik. Debagoieneko mugak zabaldu zituzten eta Durangaldeko eta Debaberneko musikari be parte hartzeko aukera, emun jakien. 20 taldek eta 4 bakarlarik hartu habien parte. Jul Bolinagak, Iker Barandiaranek, Julen Arbaizak, Iñaki Bengoak eta Iban Arantzabalek osatu habien epaimaixak, Bergarako Adi Holden taldiari, Mutrikuko The Wet Bandi eta Eibar eta Ondarroko Norman taldei emonotzien finalerako txartel bana. Mutrikuarrentzako izan zan sari nagusisa eta publikoaren sarixa ere bai, eta Debagoieneko onenaren saria Bergarako Adi Holdenek eskuratu hauen. Bisek ala bisek diskua grabatu eta argitaratu egin habien danbakaren laguntzarekin. Aspaldiko partez, Elgetako Espaloian batu zaituztegu. Elgetako Espaloian eta danbaka. Maria, ze sentsazio, hau esan eskero? Azkenian oroitzapen asko etorten die. Hasiera, esango nauke. Oroitzapen politxak? Bai, oso politxak. Hasi berri nintzen momentu horretan eta ilusio handixakin. Bai. Iker eta zuri? Etortzen jata negua, karretera, eurixa, eta ilusio eta nerbixuak. Hemen nerbixu asko gotezan, da ilusio asko gotezan. Oso oroitzapen honak. Leheneko kontzertua izan zen urrian 17an. Maria, han zinen zu? Bai, egia esan urduritasun asko eta Ikerrek esan daren bezala negua, bai, ze ustot edurra eta dana egin zauela, ez? Nik uste baiet. Leheneko kontzertua sakortetan zara zu, Iker? Ze Merimei sorpresa izan zen askorentzako edo ez? Niretzat Merimei sorpresa izan zen, gainera, ordurako neu jurauen beban hauen, da purtxo bat ikusitza geuken. Entzun da, uste dut esango neuke, eske karo, 12 urte pasau die. Azkeneko edizinotik, eta hortik 14. Egisa esan, ez da bera hemen dagoelako, baina eta gaur besan dotzat, inglesez abesteko kriston naturaltasuna, komposatzeko bebai eta izan zen sorpresa handixa. Bai, danbakatik kanpo eta gero danbakan epaimaiak entzun ginen nien, hemen ikusi ginen nien, eta bai, espera dugu egunen baten bueltetia. Gogu eukitzen badau? Bai, momentuz okupauta pixkat, baina bueno, zein edaki. Aurreko azteko kapituluan, beste musikari bat egon zen hemen, eta, zeure perfil antzerakoa esango neuke. Batetik bakarlari moduan taularen gainean izan zalako, baina edizio horretan talde batekin bebai, eta zu bebai, bakarlari moduan estrenatu zinean danbakan, baina handik aste batzutara, barrezateko Foxy Boxy taldiakin parte hartu zeben. Bai, ni gainera Foxy Boxekin hasi nintzen, ikastolan elkartu ginen, 16 urtekin ero eta horrekin hasi ginen. Gero Merimei geru hau irten zen, hortik 3 urtera ero. Eta berez danbakara Foxy Boxekin apuntau ginen, eta azkeneko orduan erabakin hauen, benga, ni be apuntako nintzela, banaukan ja kantu batzu neriak eta... Iker, meritu handixa aukien bakarlarixek eta dauke, gaur egun. Bai, gainera danbakakin izen zen deskubrimendu handixa bakarlarixena. Arritxoso eskun zenbat bakarlari hau zen, eta nik uste 3. edizio honetan izen zela gehixen egon zienak buruz labil, baina egon zien dexentet, bai. Desberdina gainera bakoitza bere roiotan, bai, puntazo bat zen. Politxo esan kombinazio hori, ez da? Bai, gainera bete itxen ginen oso nasketa handixa, bai estilotan eta bai danien. Eta esango neuke azkenengo edizio hortan, azkenengo 3. edizio hortan, isa astero, erosaio bakoitzen egon zela bakarlarin bat. Zapore askotako koktela, eta horren bila joaten zala. Bai, egisa da orduan estilo asko eusela, seguramente oin bai, baina orduan bauzen oso markauak, las tribus urbanas, entre comillas, eta joaten ginen nahastera, nahitxa. Rockero batek entzun deixela metal talde bat, metalero batek entzun deixela bakarlari bat folka etxen, ero etxen ez dakiz zer, bai. Gure ustez aberazgarria zen hori bai. Musikari asko deskubritu zen itxuen, ze jotera, kantatzera, etorri zinean bai, baina entzutera ere bai. Bai, ni edizio horretan geratu nintzen Normanekin. Ni Norman, eta ondion esatu ez da zein da zure kanturik euskal kantaik favoritu bat, esango dut Normanen abestixak.
asko gustau gaten. Bai letra aldetik eta ez dakit oso berezizia di. Ez dakit estilua definitzen ben Normanen ze esango zinun zuk Iker. Ni definiru nitxun behin eta gero eurak apura lotzatu itxezien. Nik esaten dutzen zala orduko garaiko emeak. Emeak? Bai, orduko garaiko emeak eta gero minut hemen, eta bueno, Dead Kennedy, solako nahasketa, bai, punka moduen, euskeraz, melodia asko zeukan, siniestro, xamarra. Gero bai hori gitarrakin, pedalekin nahiko soinu bereziak ateratzen zagoen. Eta espektakulo bat. Izen ziren esebenak irabazi, justo, finalera eduzien. Ja, ni hor peniakin geratzen nintzen baina, karo. Uet banek bi premisio irabazi zitxun. Hori da. Bi premisio, publikoana, publikoan premisio irabazi ben, eta bai jurauana. Eta Adi Oldenek irabazi ben, Debagoieneko sarixa. Hori da. Zeleroko aldiz, urteten ginen eskanpora, esaten ginen, haber irabazi bidauen Durangaldeko bat, eko Debabarreneko bat, eta Debagoienan dau hau, ez? Da horren premisio basan Debagoieneko taldean dako. Eta Adi Olden oso nazien, bai, Zei goratzen oson. Bai, ez nasa. Seguro bai etze, baina ni ez da igual Normanekin geratzen zen eta... Bai, ero lan zoramen eta salvaje nazketa bat, oso noiz, oso post rock, baina bai, da zuzenekoa zan oso salvajea. Bai, zuzenekoa bai akordatzen oso bai, salvajea bai. Eta ni Norman izugarri guztajata, baina ni jurauko bat nintzen. Geixo ginen. Ni ustez izan zan taldeik desberdinena, bueno, nerik gehien harritu zoztana. Bai. Normanekin batera gozaben Foxy Boxik? Bai, bai. Gero erlazio politxa ingauen hor. Eta gero batera be jo izan ditugu kontzertuak, azkenean danbakan ondo eraman ginen eta... Ze izen beti gabitze esan eta esan lehiaketa zala, baina lehiaketa baino gehiago bazan, ez? Eskaparate bat zan, eta eraberian topagune bat be bai. Zeuk esan dozune moduan, gero Normanekin adibidez harremana izan dozue, eta elkarrekin jo dozue. Bai, bai, bai. Hori bebilatzen zan, ez? Bai, ni goratzen az, neu banentorren lehen dibe kontzertuak antolatzetik, ez? Beste hainbat lekutan, bueno, bakizu zelako lekutan, ez negozio lekutan, eta batzuk esatozien talde bat, baina lehiaketa bada, esan zen, bai, lehiaketa bat bada be bai, baina konturatu zaitxese, telebistak emotitxu kontzertu danak, interneten ezeitzen da, zuen kantuak ezeitzen ditugu be bai webgunien, danbaka ordensan danbaka.com, danbaka.es. Eskaparatea ondixea esan, hori da, eta ezagutzera emoteko, promozionetako berdin da, premisio urteten bada, ondo, eta bestelan be bai. Eta estenan isot dotore bat. Hori bai, hori bai. Guk egitxa esan usteot, bintzat taldean Foxy Boxikin nahiko kontzertu irten ziren danbakatik. Bai? Wet bandekin be bai, relazio honain gauen, hango endika uste dozela gitarristia ez, eta bai, Mutrikun de hecho, Foxy Boxy eta Mary Mayekin jo izan hauen eurei esker be bai, ze gustaben jakien eta eurak be kontzertuak antolatzen zauen. Edizio honetan aldaketi etorri izan duguna mugak zabaldue zian, erabaki hori zeatik eta ona izan zen? Nik uste bai, lehoko edizioan 38 talde apuntau ziren, olakon bat, eta zan esperimento bat, ezekigun ze pasauko zan. Bigarrenien, jauzan emeretzi, horri bili ginen, emeretzi hogei, azkenen gorduen 21, ero. Igarri ginen, bajoia gonzala. Hombre, bai, taldeak ez inbeste regeneretan, eta talde guztiak ez dira usartzen ez dena iso handi baten joten, hori begisa da. Eta telebista be inponiruten dau. Eta gero kontratu ginen be, nola baitz, ezaugarri oso politxa ditxula lehiaketa honek. Ez da lehiaketa bat normala aurkezten dozula maketa bat joten dozu ikusten zaitxu jurau bat eta jazta. Lehen esan dutena, dauko reperkusioa. Badauko. Eta gainera, ez dakit, goienak publiketiagatik askotan etozen lankidiak, familixak, normalin kontzertara joten ez dan gentia, ez? Da, bueno, baseukan olako gauza desan gino, zaitxik ez dugu esportetan. Bi arrazoi hau bat, ea talde gehiago animetan dien, eta zaitxik ez dugu esportetan apur bat, eta hartzen terreno gehiago. Berez orduko egunkarixek kaso itxe dozkoen. Osea, begira bat euken dan bakai. Bai. Eta zegin zatik ez. Da, bueno, izan apostua. Nik ez dut uste txarra izen zanik. Saltzia gongo zan, hori guke ikusten ez geuena publikoan egon ezkero, afai orduan adibidez. Ze oroitzapen, ze bertan, afaldu, bakeste itxa konpartiru, lagun artia, horreik zelan izaten ziren, pentsatzen dut urduritxasun momentu izango zela. Bai, nik afaldu naben uste bizetan. Bai, azkenian afaixa kontzertu horreti danean, urduritasun puntu horrekin, baina, bueno, batzuk urduritxak egoten dira, beste batzuk ez, eta bai, bakeste itxeko momentuak egisa zen oso politxak izaten dira. Gero, justo hor, estenatokira irten baino lehenauko momentu horreik. Nik horretan nazi, ni biltzen nintzen bueltaka, jurau nintzen da, koordinadore bai, biltzen nintzen bueltaka bakeste itxeko bi gela dauz, onregongo dion. Bi gela konpartiduta, klaro.
Da, batzutan zan, como, bueno, esan da, ura eta olixuak, Bai, bueno, daretik. Da, kezi, jo, eski, ez dakizinik eran dabe zerbeza lanak, eta guk ez dauko, eta, bueno, lako gauzak. Eta gero, afaixiak izatezin oso politxak, eta goratzen juraukuei asko guztakakuen afaiko momentu hori. Ez bakarrik juraukuei. Ze oso berezia zan, juntetan ginen telebistako teknikoak, jo, bieben taldiak egotezena urduri, gainera batzu begira hori da juraua, hori da bestia, bueno, gainera ez ginen izkutatzen juraua ginenik, gauzen, basakitzen zentzu ginen. Igual ezek egun guztiz hau izango da, ez? Eta gero batzuan ekartzen genitzen gonbidatuak bai. Igual kasetarixak, o kulturako jentia, eta horren danok egoten ginen hor nahaztuta, eta gainera fari ederrak emotu zuen. Musikari konbidatu egoten ziren, finalera goiaz. Gentia itxejakon eterno finala. Ze gainera, lehiaketan itxe ginen bakotzei eskatzen ginen ordu erdi joteko, baina finalien eskatzen ginen 55 minutu jotzia. Bale, ikusi dut taldeak ordu erdi zen zenbat emongo dauen. Ze batzuk, ez dut esan birizenak, ze morian ordu erdi hortan. Guazen 55 minutu dirautera, abese emoten dauen. Eta egotezan hori dana, gehi gero talde gonbidatua. Urte baten egon zen Aton Rumba, urte hortan egon zen Peki, beste baten egon zen Split eta Mazazpi, eta Peki etorri zen bere talde kutxunakin. Autodizino garaixen gauz, oin, baina garai hartan ez zan egin samurra disko batek grabatzea. Eta kasu honetan bi grabauzian. Bai, ez, garai horretan oso garaztia zen, disko grabatzea. Hori da. Osea, gaur egun da zen erramintxak lehen ezazen. Eta bosgarrena bertan deuela, atietan geuzela. Bai. Ze pentsau jatzuen, bosgarrena datorrela entzun zebenien. Gusto jatzuen ideia... Neri ilusinua hain zoztan, entera honitzen nian, porque azkenien nik ustotan baka oso politxea izan zen. Egia zen gogua daukat ikusteko abertze dauen oin. Fateko asmori badakotzu. Fateko asmori pai. Bai, jungo naz. Nik ilusioakin, nik pentsa jata positiboa da taldien dako. Erozer gauza olako da ona taldiek laguntzeko. Eta, bueno, musika sale moduen jakin mina zer dauen hor. Ze gauzatzu ikusten da beste gauza asko ez ikusten dauz hor. Bai. Eta esaten daunari, enoiaz ez dute zauketan taldia, ze zanguta zuen? Zu galtzen dozu, ez? Osa, igual, erabakitu zu ez jutia eta resulta gau horretan, galdu dozu, ni norman adibidez ezautu nagoela de kasualidad, ez? Ez daigun galdu kuriosidadia, ez da Iker? Kuriosidade ezinbestekoa da. Bizitzan alor guztietan eta musikan bebai, eta gainera hori gabiz esaten, gabiz berbetan, igual zure lantokixen dauen bat, ez dakizula talde bat daukona, zure ez dakit, ondoko etxekoa, eta dakizun sorpresak egon liki hor. Bai. Eta gainera etxetik gertu, daukazu, eta seguro presio oso merkien, eta proba izu. Danan moduen proba enbida. Eskerrik asko. Gozatu. Zeuri.